aurrera eraman asmo guztiak orain da. Bat guazen! Eta ongi etorriak Lezoko konbate handira! Hemen ditugu Lezo herri eskolako boxeatzaileak. Urduri eta gogotsu daude gaurko konbaterako. Konbate handiaren aurretik berotzen hasiko dira. Eman diezaiegun txalo bero bat! Beroketa amaituta, gure boxeatzaileek entrenatzen jarraituko dute. Animatu ditzagun! Orain bai, iritsi da denbora askoan itxaron dugun konbate handiaren momentua. Prest al zaudete? Hemen duzue, zuen ezkerrean, Donibanetik etorria, Donibaneko lehoia! Falu!
eta lezotik bertatik, zuen eskubian, lezoko kanguroa! Oie! Es el Tato otra vez. Malaquías remixes, ya. Zenbat lagun, zenbat gau, zenbat negar, zenbat min, zenbat malko de gratis, zenbat dien ez dakit. Zenbat lagun, zenbat gau, zenbat negar, zenbat min, zenbat malko de gratis. Zenbatetan ibilizaren iratzetik, eta zenbatetan ibilina zure bila, eta zenbatetan ibilizaren iratzetik, eta zenbatetan ibilina zure bila. Bat, bi, hiru, lau, bost, sei, zazpi, zortzi, bederatzi, 10! Irabazi du Donibaneko lehoia! I was a ghost, I was alone. I was the queen that I'm meant to be. I live two lives, try to play both sides, but now that's how I'm getting paid. Good that she on stage.